Munduan beste asko bezala, bazen behin txori txiki bat. Oihanaren erdian jaio da, orain 3 egun, eta jaio berri guztiek bezalaxe, ez du luma bakar bat ere. Ezin ba hegan egin gure txori txikiak. Amak jan bila etxetik irten behar zuenez, aholku bat eman zion. Bakarrik geldituko haiz, ni itzuli arte. Hik 3 eguneko bizitza besterik ez duk, beraz ez atera gero habiatik. Ez zapaldu lurrik eta inoiz ere ez salto egin ezagunen besoetara. Esan bezala joan da ama hegan jan bila, eta txori txikia bakarrik gelditu da habian. Halako batean, hemen non datorren krokodiloa, erreka bazter-bazterretik, hura ere jan bila, eta goseak akabatu beharrean. Zer da eta ustegabean habia zegoen zuhaitz azpitik pasatzen da gure krokodiloa. Orduan, txio eta txio eta txio, leun bat entzuten du. Eta krokodiloak bere kolkorako: Hara, hara, hara. Ziur aski txori txiki bat izango duk. Amari deika. Txori txikia, ez duk mokadu txarra. Non ote da mokadu goxo hori? Krokodiloaren pentsamendua. Buru altxa, zuhaitza behetik gora begiratu, astiro, astiro, eta hor ikusten du txori txikia, bere habian, adarraren puntan. Bakar bakarrik zagok, amaren zain. Eta ama urruti izango dik, jan bila joana. Krokodiloak bere kolkorako. Krokodiloari begiak piztu zaizkio eta hortzak zorroztu. Hau duk paotx hau. Krokodiloaren begiei erreparatu besterik ez dago, haren asmoa zein den jakiteko. Ireak egin dik. Ibaiak mantxo eramaten du haize beroen larria. Txio txioak piztarazi dit nire gose garria. Izan ere, gure krokodilo txatxuak pentsatzen du erraz asko engainatuko duela txori txikia. Bistan zagok jaio berria dela. Ez baitu luma bakar bat ere. Oraindik ez dik krokodilo berririk. Eta uste horretan, hasten zaio hitz egiten suabe-suabe txori txikiari. Egun on txiki etorri bera, txoritxo gustagarria. Arbolapean jolas bat diat, hik ikusteko jarria. 3 egun besterik ez izan arren gure txori txikia ez zen bat ere mozoloa. Eta pentsatzen jarri zen. Gustukoa diat jolas egitea. Eta gezurretan ari bada? Non ote da ama? Zergatik tardatzen du hainbeste denbora etxera itzultzeko? Har jakingo likek beheko hori gezurretan ari den ala ez. Bien bitartean ama urruti zebilen. Amarik gabe txori txikiak ez zekien zer egin. Une batzuetan krokodiloari sinitsi nahi zion. Hain zuen gustukoa jolas egitea, baina segidan gogora etortzen zitzaion amaren agindua. Ez atera gero habiatik. Eta zalantza horretan beldurtzen, izutzen eta ikaratzen ere hasi zen. Ez zekien zer egin, azkenean zer erabakiko eta hara hor non hasten den kantari, garrasi batean amak entzuteko moduan. Ato zai ama, beldurra nago ni hemen. Iaio, iaie, iaie. Hori entzuteaz bat, krokodiloa aho bete hortz gelditu ez da ba. Ez baitzuen uste inondik ere hain ozen kantatuko zuenik. Txoria hain txikia izaki, baina orduan, zer da eta krokodiloa bera ere kantari hasten da. Eta kantatu ere ahots me, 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 me batez. Kantatu baino gehiago xuxurlatu egiten zion txori txikiari, justu-justu entzuteko moduan. Ez zuen nahi amak entzun zezan, horregatik eskatzen zion isiltzeko eta isiltzeko. Hire amaren lagun mina nauk, lasaitu hadi txikitxo. Nirekin jolas egin dezakek, ez hadi beldurtu ixo. Jaio, jaie. Baina txori txikiaren gogoan ama besterik ez zen. Non ote da? Zergatik ez dator? Ez ote dit entzun? Krokodiloak eskua luzatuta zera dio. Jaitsi hadi, nirekin jolastera. Baina txori txikiak gogoratzen du amaren esana. Ez atera gero habiatik. Gainera, konturatzen da krokodiloak ez duela jostailurik. Jostailuen ordez, labana eta tenedorea ditu isatsean. Txori txikiak krokodilori. Hegan egin nahi, baina ez dinat, luma sendo ta ez urrik. Gainera ez den hor jostailurik, niri ez esan gezurrik. Eta krokodiloaren begiei erreparatuta, gero eta ozenago kantatzen du. Ama lagundu, ama lagundu, ama lagundu. Begira daukat ta horiek begiak ez dira parte onekoak. Ja, jo, ja, je, ja, je. Txori txikia isiltzen ez zela ikusita, krokodiloak erdi negarrez eta gezurrezko malko bat dariola esaten dio. Hire amaren lagun mina nauk, lasaitu hadi txikitxo. Nirekin jolas egin dezakek, ez hadi beldurtu ixo. Hator nigana, hator maitea, salta habiatik txintxo. Nire besoak nahiz lakar izan, hiretzat lehun txoritxo. Ezezagun hark bere besoetara salto egin behar zuela eskatu zionean, txori txikiak uxatu egin zituen bere zalantza guztiak. Gogoratu zuen amaren esana. Inoiz ere ez salto egin ezagunen besoetara. Eta hara zer esan zion krokodiloari. Txikia naun, eta halere bazekinat gezurretan ari haizena. Eta erabat bere onetik aterata, inoiz baino ozenago kantatu zuen. Zer nahi unan nik besarkatzea, nola burdinak imana. Ahots me batez eskatu arren hurreratzeko higana. Zintzur beltz horrek zeo zer badin, beldur ematen didana. Ama maitea, azkar etorri, etorri azkar nigana. Eta ikusirik amak ez ziola entzuten, erabat etsita, behin eta berriro errepikatzen zuen. Hegan egin nahi dut, ta hemendik alde! Amak azkenean entzun eta dena egin zion. Hain ozen kantatu baitzuen txori txikiak. Eta besterik gabe, jana eta den-dena utzita, hemen ondatorren ama, uso tximista, etxe aldera, txori txikiarengana. Ama etortzerako krokodiloak ederki ikasi zuen txori txikia azkarra eta heldua zela, nahiz eta jaio berria izan. Eta hor alde egiten du gure krokodilak, lotsatuta, buru makur eta isats punta bildu bilduta. Ah, azkarra duk txoritxo hau, maniek. Arriskua pasatuta, amak bere besoetan hartu zuen txori txikia, pozaren pozez txoratu beharrean, eta oraindik gehiago poztu zen halako ume azkarra zuelako, nahiz eta 3 egun besterik ez izan. Ai kumetxoa zu irenstea, zarpail horrek garesti du. Krokodilo, krokodilo da, nahiz ta ahotsa ez ditu. Krokodilo, krokodilo da, nahiz harrabioz ez ditu. Bere gurdaila maite du eta txoriak lagun ez ditu. Eta hala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila Hernaniko plazan.